Ana Ormaetxe Ugalde, Gernika Lumoko Busturialdeko Gizarte Zerbitzuen Mankomunitateko presidenteak eta Nerea Jantada Zabala, Busturialdeko Gizarte Zerbitzuen Mankomunitateko koordinatzaile teknikoak, Busturialdeko Gizarte Zerbitzuen Mankomunitateak prestazio eta zerbitzuetan 2021 urtean burututako datuak aipatu dituzte. Beste alde batetik, datorren 4 urteetara begira, adikzioen prebentziorako plana aurkeztu dute. Uda honetan, alor honetan osasun eta adikzioen arloan, familia hezkuntza eta eremu komunitarioan burutuko diren ekintzen barne, alkoholaren kontsumorako sentsibilizazio kanpaina burutuko da foruan, uztailaren 30ean txosnagunean 10:00 ordu bat erdietara. Eta testin zerbitzua izango da abuztuaren 14ean Gernika Lumon, Saraspe plazan, Andra Mari eta San Roke jaien barne. Droga, desberdinen informazio zerbitzuarekin. Hemen ba, Ana Ormaetxe Ugalde eta Nerea Jantadak egindako aurkezpena. Busturialdeko Gizarte Zerbitzuen Mankomunitatea osatzen duten gure eskualdeko 19 udalerrien helburu nagusiak bi dira. Autonomia pertsonala galdu duten edo ura hartzeko arriskuan dauden pertsonen beharrizanei erantzuna ematea, eta babesik gabe edota gizartetik kanpo gelditzeko arriskuan daudenen eta horien familien gizarteratzea sustatzea. Gure lehentasunen artean, herritarrei mankomunitatetik eskaintzen diren laguntza eta zerbitzuen berri ematea dugu. Beharrizana izan dezaketen herritarrek eskura dituzten baliabideei buruzko informazioa izan dezaten. Asmo horrekin, gaurko honetan 2001ko aurteko txosteneko datuak aurkeztu eta mankomunitateko prebentzio arlotik udara begira prestatutako ekimenen berri eman nahi dizuegu. Eta besterik barik, txostenen aurkezpenarekin hasiko gara. Nik apurtxu beti igual bai argitzeko prebentzio arloa oindala urte? 2018 zen bai mankomunitik darogu. 18 arte Gernikako udaletxek eroaten eban. Eta azkenien bai erabaki gendun bai Gernikek eta bai beste herrizek behar izen eben zerbitzu bedala eta orduen mankomunitatetik momentu honetan aian gizartu danetik 19 udalerrizetan emoten dugun da. Bai, badakizue zerbitzu honetan bai mankomunitateak eta bai aldundizek emoten dabela zerbitzu bet. Eta azkenien bai teknikoki eta politikoki ikusi gendun arlo garrantzizkoa dela eta 18tik aurrera mankomunitatetik daroagun gai da, bai? Apurbete argitzeko, eskerrik asko, Nerea. Nik azalduko txuete 2021ko txosteneko datu nabarmenenak dekogune da alde batetik, hemen pantailan ikusten duzu moden, espediente aktiboak 2021an ukidoguz 6.168. 6.168 pertsonak egon dizela espediente aktibo horren atzien. Eta barrizek, zabaldu dugu zen, 2021an izen die 512. 512 pertsona barri etorri dizena mankomunitateera, zerbitzu ezberdinek jasotera. Arloka bagoaz, pertsona nagusizen arloan, nabarmenena izango zen etxezetzeko laguntza zerbitzue. Hori da mankomunitateen zerbitzu nagusizenetariko bat, bertan etxerik etxe langileek joaten die, mendekotasuna deken pertsonari eskaintzen arreta pertsonala eta atentzio pertsonala. 2021an ukidoguz 169 zerbitzu martxan. Ikusten duzue grafikoan azkenengo urtietako evoluzioa, eta hori ikusten duzu 2018tik eta 2021 antzerara gabiz, aldatu alda, ze igual intensidade gitxiauko zerbitzuk eman duguz eta pertsona gehiago gana heldu izen garelako, bai aurdekogu urtero, ordu kopuru bet, aurrekontu batera lotute doiena, eta horren banaketik dugu intensidadien arabera. Gero dekogu hemen bideratutako mendekotasun eskabidiek, 397 izen die, eta honi dire
Bizkaiko Foru Aldundire bideratuten dugu zen mendekotasun eskabidea. Eskabide honen bitartez, gero pertsona horrek eskubide ukiten dabe zerbitzu batzuk edo beste batzuk jasoteko. Zerbitzu batzuk geurie die, mankomunidadekoak, eta beste batzuk aldundikoak izen aldie. Dekogu bai laguntza teknikoen mailegue, eta hau da tresneriz ezberdin dekogu laguntzarako mendekotasune deken pertsonari begire, maileguen emoten dugu doainik, hilebiko epien, horre hoge artikulauek, gurpildun aurkisek, tresneri ezberdin dekogu, eta horren mailegu egiten dugu. Dekogu bai telelaguntza zerbitzue, telelaguntza zerbitzu Eusko Jaurlaritzako zerbitzue da, baina eskabidiek gure bitartez egiten die. 2021 171 eskabide berri egin ziren, eta interesgarri zeda bai datu esatie eskualdien edo mankomunidade osatzen daben udalerrizetan guztire 2021 848 pertsonak eukidabela zerbitzu hori euren etxietan. Gero dekogu prestazio ekonomikoan atalien, gizarte larrialetako laguntzak, eta hau da, honek dien laguntasun batzuk Eusko Jaurlaritzatik datozenak, diru partidak Eusko Jaurlaritzatik datoz, araudiz Eusko Jaurlaritzakoa da, eta gero mankomunidadiek deko eskumena, eiteko geure egoerara moldatzeko laguntza horre. Oinarrizko berri zenak ordaintzen laguntzeko diru laguntzak dire, eta die, zailtasun ekonomikoa dekezen bizikidetza unitateetarako, guztire 307 bizikidetza unitate jaso dabe diru laguntza hau, aurrekontue 425.000 da 411,35 eurokoa izen da, eta hemen bai esan bidugu pandemia aurreko datuetatik igoera handiz euki dugule eskabideetan, 2019ko datuetara bagoaz egongo ginen, igual 100 laguntza gitzi hau bideratu ziren. Aurrekontue, diru laguntza honetarako Eusko Jaurlaritzatik etorri izen da, baina aurreko urtien esan egon bidan beste Eusko Jaurlaritzatik eta mankomunitateko aurrekontutik osatu zen, eta esan birra dekogu bai, mankomunitatetik konpromisoa egondala baldintzak beteten da bezen inor laguntza honen jasoteko ez gelditzie laguntza barik aurrekontu falta gaitik. Orduen, eskabidien daben guztizek araudize beteten izen bada da, baldintza beteten izen bada bez, danak jaso izen dabe laguntzie. Apurtzet argitzeko honek diez AESak esaten dabenak, gizarte larrialetako laguntzak AESak, jentiek berba egiten dabenen apurbet kolokialki AESak dire. Gero, kontzeptuetan hemen ikusten duzu grafikoan, eta gehizena 145,2 alokairu ordaintzen laguntzeko izen da. Eta gero, bestia izaten da, danetariko mantenuko gastuek izaten diazko bai, mantenuko gastuek, etxeko mantenimentua eta argindarra ordaintzeko, bebai. Eta gero, oinarrizko bierrizenak, eta bebai egoten da partida bat, altzarizek edo elektrodomestikoak eta holakoak erosteko bierrizena deken familizintzako. Gero dekogu gurutze gorrizen bitartez emoten dugun zerbitzue mankomunidadiek deko Gernikeko gurutz gorrizegaz hitzarmen bat, eta hitzarmen horren bitartez arlo bi lantzen dira. Alde batetik eskuhartze soziala esaten zagune, eta hori zaten da zaurtasun egoeran dauzen familizeri zuzen dute, hemendik egiten da elikagaien bankuko elikagaien banaketa, hor guztire 616 pertsonak jaso dabe laguntza hau, 2021, eta gero gurutz gorrizek egiten duz kanpaina ezberdinek, eskolako materialen banaketa, 81 pertsona jaso dabena, eta jostailuen kanpainie gabonak ingeruen egiten dana, da hor 86 pertsona jaso dabe laguntasune alde honetatik. Gero bestetik, eta dependentziz mendekotasun edeken pertsonari begire hurbiltasun eta laguntza programa dekogu, gurutz gorrizen bitartez egiten dugune bebai, eta hemen egon dire 67 esku hartze.
Programa honetan egiten dena da alde batetik telefonotik egiten da akonpainamentu bet, dependentzi zedeken pertsonari eta sare sozial eta familiar txiki zedekenari bakartasun egoeratan eta laguntzeko, eta gero egiten da akonpainamentue pertsonala edo pasietan joateko, edo bebai dekezenien medikure joan bierra edo olako gaizetarako garraiorako bebai emoten da laguntasune. Mobitzeko zailtasunek dekezen pertsonari begire. Baina beti dauenien sare sozial eta familiar murritze. Gero, adineko antzako ikastaroak antolatzen da bez bebai, hemen 58 parte hartzaile egon ziren, eta hori izaten da, zahartza aktiboa bultzatzeko programie da, memorize lantzeko tailerrak eta olakoak antolatzen da bez. Eta bebaina bermentzekoa dela, guzti honetan voluntario talde bat dagoela lanien programa honek aurrera eroateko. Bai memoria, bai telefono, mugikorrak eta... Bai, teknologi barriz manejetan laguntzeko, bai. Gero dekogu haurtzaro eta famili arloa, eta hemen eukidugu zitzaile eta psikologi lantaldi dekogu mankomunidadien, eta berton lantalde honen bitartez zein die 70 familiaga zein da lan 2021 batien. Gero dekogu bai prebentzio komunitarioa, prebentzio komunitariotik saiatzen garena da jokabide arriskutsueri aurre hartzeko umiekaz eta gaztiekaz lan eitie. Horretarako egiten lan eurekaz, ume eta gaztiekaz zuzenien, eta bebai egiten da lan guraso eta irakasliegaz. Saio ezberdinek die, 2021 batien ziar, guraso eta irakaslieri zuzendutako saio eta 94 pertsonak parte hartun dabe, honek ikastetxin bitartez egiten dugu gehizenak. Eta gero ikasliekaz, 494 ikaslek parte hartun dabe bai saio honetan. Gero 2021 batien onartu da, onartu 2021 batien da, baina landu zan adikzioen tokiko plana. Gero 2022ko maietzien onartu dugune batzar orokorrien. Adizioen tokiko plan hori aurrera atateko eztabaida taldeek egin zen, 12 eztabaida talde eta parte hartu ben 60 pertsonak. Parte hartu ben esparru ezberdinetako eragileek, bai irakaskuntzakoak, bai arlo sozialekoak, guraso elkartiek, udaletako langileek eta zinegotxizek. Apurtxu beten gendune da, eskualdeko gizarte eragile guztizeri deialdize honetan parte hartzeko. Gero, immigrazioko zerbitzuen dekoguz hartu zien 2021 batien 1518 kontsulta. Herritarranak, etorri dizenak, informazio eta orientazio eskatzen atzerritartasunaren inguruen. Eta gero, sentsibilizazio lana bebaien da, eta hemen 96 pertsonak parte hartu dabe. Egiz esan, 2021 eta 2022 sentsibilizazio lanaik erakorduen zailtasun egoki duguz egoeri gaitik, eta aurreko urtietan eta espero dugu ja 2022 egoeri normaltzie, eta hemen parte hartzi asko handizago izeten da normalien. Esteko immigrazioa zer ikusirik, bai, adinekoan atalien, gelditute dekogu zainduz programie bebai, zainduz programie dependentzi deken pertsonantzako, familikoantzako programie da, eta horreiten doguz, sentsibilizazio lan handize bebai, eta itxaldizek eta antolatzen doguz, eta hori be gelditute eukidugu urtebi honetan. Da espero dugu, 2023ko be, barriro martxan ipinti. Igual, bai gogoratu immigrazio saien, ez da gogoratzen dozuen, Bermeon aurkeztu zen legeahalkularitza herri gongo zala eta bat Gerniken, eta gure immigrazioarekin batera lan egiten da, bela apurbet azpimarratze be bai. Ostegunetan etorten diez Gernikera, eta azkenien bizen arteko lana egiten dabe.
hori da. Eta zuzenduta gisa aholkularitza juridikoa, espezifikoa da. Gurk immigrazio zerbitzutik egiten dugun lanetik. Eta gero dugu lege aholkularitza zerbitzue, gizarte zerbitzutako erabiltzaileentzako zuzendute doien lege aholkularitza zerbitzue, zerbitzu hau dekogu mankomunidadien, astelen eta bariku goizetan, goizeko 10:00 ordu batetara, eta 2021 hartu ziren 353 kontsulta, zerbitzu honen bitartez. Eta purtsu bete txostenan datu nabarmenenak hona izik dire. Legalkularitza zeri buruz. Segidungo dugu. Eta zeri buruz izaten da apurbet. Legalkularitza zerbitzue, bai. Hau izaten da, alde batetik sortu zen legalkularitza zerbitzu hau emakumientzako legalkularitza zerbitzu moduen. Bai banaketak, genero indarkerize da egoera horretan legalkularitza emon alizeteko. Eta urtiekaz, zabaldu indogu zerbitzue eta emakumientzako arlo espezifiko horretan segitzen dugu lanien bebai, eta zabaldu indogu eta izeten da bebai legalkularitza gizarte zerbitzua zer ikusi deken gaizekaz. Izeten da askotan edadeko pertsonak deko guzenin etzien eta inkapazitazio bat tramite bier bada, erentzi kontuek, holakoak bebai legalkularitza moten dugu honen inguruen bebai. Izeten da bebai, banaketa kasuetan eta zailtasunek dauzenin eta seme-alaban kustodiak eta horren inguruen bebai, moten da legalkularitza. Eiten dana da informazio eta orientazioa eman. Ez da abokatu lana eiten. Eta beti da bideratute gizarte zerbitzutako erabiltzaileek izien pertsonantzako. Pandemisek guk interpretazio egiten dugune da zailtasun ekonomikoak, pandemisek ekarri daben egoera ekonomikoa txarrerantz joan da, eta horrek ekarri dabena da, famili vulnerableak dizenak, euren egoerie txarrerantz joan dela, eta eskabide gizadeko guz. Eta gero bebai laguntza honen bitartez, anak esan dabe moduen, pentsionistantzako laguntzak bebai emoten di. Pentsio bakutsu dekezen pertsonari bebai bideratuten dionek laguntzak. Hombre, azkenien gure esak bebai dauz apurbet baldintzatute bai jaurlaritza eta aldundiko aurrekontuekin. Bai jaurlaritza eta aurrekontuen gizarte zaileko aurrekontuepe bai haunditzu egin dira, ez? Orduan azkenien diru gehiago banatu da bebe, bai, gizarte zerbitzuetan. Eskabidiek begeiza bizen. Karo, bai, ordean gauza bat bestie dakar. Onartu dan adikzioan prebentzioko lehenengo planien, endana da, urrengo 4 urtietan, prebentzio komunitarioan lanengo dugun edo egitasmoa da, urrengo 4 urtietan zelako lan hildoak ukiko dugu zen. Eta horren lantzen die esparru ezberdinek. Lantzen da ikastetxikaz batera saioak eta tailerrak eta egiten die, familizegaz bebai egiten da, eta arloetariko bada sentsibilizazio lana eta jai giroko programa honek sartzen die arlo horretan, sentsibilizazio lan horretan. Eiten dugune da urtero, planak 4 urterako da indarrien, baina urtero plangintza bat, planak eskatzen da bezen hildoari jarraitute. Oin uderako anak esplike daben hau dekogu, udazkenerako beba dekogu pentseta ekintzaz berdinek, eta joango gara bebai antolatu ala, joango gara saltzen bebai, horrek dakar, urte guztiko lana dakar. Gure asmoa da, lehen beti egiten zen Gerniken abuztuen ailaketek antolatute, hautestine dela testala. Pentsegen duen, bai, Gerniken eitxe, bai, alba dugu herriz herri bai gai hau eroatia. Beti Gerniken fokalizetik dana apurbet ikusten dugu, beste herrizetari bai aukere emoen behar jakela. Oin dela, zein urtetan izen zen? Madelenatakoa? 2019 zen. 2019 zen, azkenengo Madelenetan berton izan. Hemen ikusiko duzuen, momentu honetan, ustailako 30an forunengo da, eta gero abuztuek 14 Gernikenengo da. Bai, gure asmoa da, apurbet, jai apurbet, jentetxuek edo, jente gehizien doan jaizetara bertora eroati programa hau bai.
ez daiten Gerniken gelditzu bakarrik. Bai. Eta urtero joatie Herriz herri. herri ezberdinetan emoten. Adibidez, badakigu, forure pilo jente joaten dela, horton pentsen dugu ustailak 30 foru nahitzea, eta bizpera dagunien Gerniken antolatuko da bai. Baina azkenien badinotxo eta asmoa da, herriz herri joatia ez daiten dana Gerniken zentralizatu ez. Azkenien, naiz eta Gernike izan herri potentiena, hori egize da, baina mankomunian 19 herri gara, orduen beste eri bai, euren apurtxo bete euren garrantziz demon bilakie bai.